Gai sozial asko gustatzen zaizkizu eta ez dakizu zeini heldu? Humanitate digital globalak graduak da zure aukera. Giza zientziak eta humanitateak gustuko dituztenei dago zuzendua. Ohiko soziologia, antropologia, filosofia, komunikazioa, diseinua, turismoa eta beste hainbat graduren alternatiba da. Horiek ikasteko beste modu bat du graduak. Taldean, azterketarik gabe, kasu errealetan eta bizipenetan oinarrituta. Ikasgela txiki geratu zaigunez, kampusetik harago, Bilboalde guztian zehar ikasiko duzu. Hiria izango da ikasgela. Erakunde, enpresa, aditu eta instituzioekin eskuz esku egingo duzu lan, beren premiei erantzuna emateko. Hiriaz gain, nazioartera bidaiatuko duzu praktikak, proiektuak eta egonaldiak egitera. Gurean eta kanpoan zer gertatzen den jakiteaz gain, erronka berriei erantzuteko prestatuko zara. Gauza berriak deskubritzeko eta egiteko era berriak esperimentatu nahi badituzu, Humanitate Digital Globalak da zure aukera.